Jon Armendarizekin, Lizarteko kirol zuzendaria, urte berri honetan, Lizartek beti bere tokiak behar du, jarraza da, Lizarte aurren egongo la pentsatzea, baina urtez urte erronka handiago izatea. Zer moduz, azten zeratea orden? Kaixo, egunon, bueno, ez da erraza, ez da erraza, esfortzu asko behar da, baina bai oso ongi, urte hasteko gogo askokin, eta bueno, ea urte polit bat egiten dugun, ez? Urte zaila ezaten ari da guztiontzat, pandemiagatik, zuek neguan guztion bezala pandemiaren arazoak pairatu dituzue, denboraldiari ilusioz egitea da importantena orain, ez? Bai, horixe, eta ikusten diegu txirrindulariei eta beraiek ilusioz beteta daude, eta horixe bera guri ere posten zaigu, ez? Eta, bueno, gogo askokin lan egiteko eta urte osoa egiteko, bai. Dana dela, zaila izango da guain hasieran topera ibiltzea, arrisku handiko apostua da, guain hasieran topera ibiltzea ez dakigulako zekarrerango dian, eta noiz arte ibiliko gea normal, edo ez gea normal ibiliko. Zuek ze aurrekuspenekin lan dituzue, noiz planteatzen zue topera ibiltzea? Bueno, pandemia hau erakutsi diguna nire ustez da ez dugula planifikatu behar gehiegi, ez? Joan behar gara, bueno, lasterketa ikusten, bi aste gehiegi ikusita, eta nire ustez hori bide egokia da. Diego Uriarte, Lizarte taldeko txorrendularia, denboraldi berri honetan, Lizarten egotia beti da motivazio hori, gauzak ondo inberdiala, motivazio, depresio hori. Zer moduz ekite diozu denboraldiari? Gogotxo hasten gara. Denbora asko gara orain lanean, gaurko eguna jagatzeko esperoan, eta gogoekin hasteko. Negu zaila izan da guztiontzat, zuentzat, txorrendulariok nola lortu dezue motivazioa mantentzea? Azkenean motivazioa beti ikusten duzu, beti nahi duzu lanean jarraitu hobetzeko eta azkenean lortzen duzu mantentzea. Eta helburuk zeintzuk dira zure helburuk aurtengo? Taldeari aldudan gehiena laguntza eta hobetzen jarraitzea. Zu juniorretan oso ondo ibilitako zea, Lizarten jarraitzen zu juniorretik oain zure burua agertzen urteako izango dau? Ikusiko da, ez? Zer moduz hasten geran, eta urtea luzea da, eta ikusiko dugu. Eskerrik asko Diego, eta sortean. Zuri.